Maiatzaren 5 igandean Emaginen nazioarteko eguna izan zen. Horri helduz, Nuria Leal emaginarekin hizketan aritu gara bere ofizioaren inguruan. Baita, beraien egunerokotasuna eta zenbait iritzi kontraiarri sortzen dituzten gaien inguruan ere. Erizaintza ikasi nuenean ez nuen emagina izateko asmorik, baina 4 urte eta piko lan munduan egon eta gero, emagin bat ezagutu nuen eta pizkat lanbide horren inguruan jakin mina piztu zitzaidan. Orduan, ikasteari ekin nion formakuntza egin ahal izateko azterketa prestatzen. Hori izan zen 2014-2015 artean, eta orain gaude, hemen. Azkenean, osasun sisteman, emagina da emakumearen aholkularitza eta arretan parte hartzen duen erreferentziazko profesionala. Alde batetik, sexualitatea eta ugalkortasunaren aholkularitza dagokionez, baina baita ere, haurdunaldi, erditze osteko arreta eskaintzen dugu. Hortaz aparte, Amagandiko edoskitzean parte hartzen dugu eta jaioberriaren lehenengo 28 egunetan ere erreferentzi gara. Halaber, klimaterioan dauden emakumeei ere arreta eskaintzen diegu, beraz, gure esparrua nahiko zabala da. Guk emakumearen adin ezberdinetan arreta eta aholkularitza eskaintzen dugu. Ze esango dut, niretzat munduko lanariko berena daukat eta sorte hori daukat, ezta. Azkenean, lehen arretan egiten nuenean lan, pilo bat gustatzen zitzaidan adin ezberdinetako emakumeentzat erreferentzi izatea eta haien ondoan egotea haien bizitzako momentu ezberdinetan. Baina orain ari naizela gehiago ospitaletan, erditze geletan, sentsazio hori izugarria da, ezta? Azkenean, erditze geletan zaudenean eta emakume edo bikote baten hain momentu garrantzitsu batean hor ondoan gertutik egotea opari bat da. Azkenean ikustut bertan daukasun sentsazio hori pizkat engantzatzen duela. Adrenalina hori engantzatzen duela, beraz, pasa bat da. Erditze bakoitza ezberdina da eta familiarekin lortzen duzun harremana ere ezberdina da. Azkenean guk emakumearen ondoan igarotzen ditugu ordu pila, beraz azkenean hori erditzearekiko emozio hori kutsatzen gaitu ere. Eta lehen esan dudan bezalan, jaioberria, umea jaiotzear dagoenean, hor adrenalina pilo bat jariotzen da eta sentsazioa da sekulakoa. Orduan nik uste dut ez arela ohitzen. Egia da ere, formakuntza hasi nuenean, negar egiten nuela ia erditze guztietan. Orain ja ez dut negarrik egiten, baina hala ere emozioa bertan dago, berdin. Nik uste dut informazioa boterea dela eta ahalik eta gehien emakumearen iritzia beti errespetatu behar dela. Orduan, orain dela urte batzuk ez zegoen gaur egun daukagun informazioa eta emakumeek ezin zuten informazio hori eskuratzeko baliabiderik. Baina gaur eguneko emakumeak asko irakurtzen dute, asko informatu egiten dira. Haurdunaldian zehar ere, erditze osteko eta edoskitzearen inguruan informazio asko jasotzen dute eta haien erditzen protagonistak izatea aldarrikatzen dute. Eta hori oso importantea da. Azkenean, ondo informatuak baldin badaude, hain momentu garrantzitsu batean erabakiak hartzeko aukera izango dute. Beraz hau oso garrantzitsua eta horren alde egin behar dugu lan. Bai emakumeak, baita profesionalak ere. Emakumeak aldarrikatzen dute haien erditzetan batzuetan haien eskubideak ez direla errespetatu. Egia da, egoera batzuetan hori gertatu egin dela eta emakumearen eskubideak ez direla errespetatu. Orduan oso garrantzitsua da emakumeak beti informatzea zer egin behar dugun eta aukera bat baino gehiago egoten denean hori ere esan behar zaio emakumeari. Eta aukera ezberdinen alde onak eta alde txarrak. Eta informazio guzti horrekin emakumea nola ez profesionalaren laguntzarekin erabaki bat hartu beharko du. Baina horretarako informazio osoa eduki behar du. Nik uste dut pixkat osasun sistema paternalista batetik etortzen garela eta normalean profesionalak dakiena hoberena da eta bera hartu behar du erantzukizuna eta guztia, baina orain, bai, profesionalaren laguntzararekin, baina emakumea informazio guztia izan da, erabakitzeko ahalmena izan behar du. Normalean emakume eta haurraren egoera ona denean, borondatea errespetatzen da. Zein da gauza, batzuetan gauzak egoera aldatzen baldin bada, esku hartu behar dugu.
poltsamniotika purtuz, oxitozina jarriz, erditze instrumental hori eginez, baina nola ez ba hori egin baino lehen informatu beharko genuke. Eta berarekin hitz egin zein aukera dauden, ezta? Hori egiteko. Egia da ere ez dute esango guztia ondo egiten dugunik. Eta nik uste dut batzuetan arrisku egoera batean lehen da bizi esku hartzen dugu eta gero informatzen dugu. Eta hori ez leike holan izan behar. Arrisku egoera hori dagoenean garrantzitsuena izango litzateke emakumea informatzea. Batzuetan borondatea bat da, baina borondatea egoera aldatzen denean, egoera hori azaltzen baldin badiozu emakumeari berak ulertzen du. Segun, galdera baldin bada infrastrukturaren aldetik, segun zein ospitale hartzen dugun hor puntuan, ezta? Badaude ospitale berriagoak, non bainerak ditugun, liana batzuk ditugun, oksidonitroso hainbat baliabide ditugun, partu erditze natural hori laguntzeko, eta beste ospitaletan pixkat zahartuagoak daude, eta oraindik ere berriketa bat behar dutenak. Orduan, egia da, ditugun baliabideekin saiatzen gara ahalik eta hoberen egiten. Bainerak ez baditugu, dutza daukagu eta hori erabiltzen saiatzen gara. Edo pelbisa mugitzeko pilotak baldin baditugu eta horiek erabiltzen ditugu. Orduan, epidurala nahi ez duen emakume batekin, hartzen ditugun baliabide guztiak hori laguntzen saiatzeko, ezta? Azkenean, gomendatzen da erditzeetan arreta one-to-one izeneko arreta hori lortzea, ezta? Emagin bat emakume bakoitzarako, baina hori ez da lortzen, askotan ez da lortzen. Orduan, horren alde ere jo behar gara, ezta? Saiatu behar gara hori lortzen. Erditze osteko guneetan egoten, erditze ostean ere hipopresiboak edo umeekin tailerrak izaten, guzti hori aldarrikatu behar dugu eta lortu beharko genuke, ezta? Lehendabizi formakuntza oso ondo aprobetxatu behar duela, gogorra da, baina oso baliogarria eta gero batzuetan faltan botatzen da, beraz, hori oso ondo aprobetxatu behar dela. Eta baita ere, emakumearen ondoan egoteko aukera daukagula, beraz, aprobetxa dezagun, osasun sisteman emakumearen erreferente izateko aukera daukagu, beraz, lagun diezaiogun bere esperientzia eta bere bizipenak seguru eta baita posgarriak izaten. Hori nik uste dut delan gure papera, beraz, ondo egin dezagun.